Bueno, gure arazo ingoa da, enpresan proposamena leko kursala sartu denetik antala 50 kaleratze horiek fobazatik kobrako lukela, gero beste 50 langile urtebetako ere ba jongo ziakela, eta gehatzea beste 50 izango genuke, ba, gehako liakela 100-150 jatxira batekin, 100 orduko igoera jornada laboralian, eta gero aparte, ba, bakazioak izango liake, ba, pedidoan arabera. Pedido bajuak egongo liraketen hilabetetan izango litzakeen oporraldia eta kondizioa ba, gure burrukan bitartez lortuteko eskubide guztiak galduta. En enero de 2013 firmamos un acuerdo donde se comprometía a mantener los actuales puestos de trabajo. Pensamos que la mala gestión y la división interna de la Nacionaredo son las principales causas de la situación en la que hoy estamos viviendo. Eta ba, hortako, ba, oso oso garrantzitsua da la ciudadanon babesa, eta zestoko manifestazioan parte hartzea, larun bat ontan, eguerdiko amabitan, zestoko plazatik hartzen da izango da.